Arratsaldeon ikusentzule guztiok. Hementxe gara San Ferminetako Lauterdiko txapelketarekin. Lehenengo partida ezin izan dugu eman, arazo tekniko batzuk izan ditugu, baina bigarren partidarekin hemen gaituzue. Azken partida, Legaskako azken partida dugu hau. Leire Oskoz eta Maili Barrokalek jokatuko dutena. Lehenengo partidan Ane Mendiburu eta Alize Sagardu izan ditugu. Eta Anek bere bigarren puntua lortu du San Fermin Lauterdiko txapelketa honetako bigarren puntua. Eta 22 eta 14ko emaitzarekin irabazi du. Esan behar da, Leire Oskoz 2 puntu gerekin dugula eta Maili berriz puntu batekin. Beraz, partidu hau erabakiorra izango da Mailirentzat, batipat, bigarren puntu hau beharrezkoa baitu aurrera egin ahal izateko, finalera sailkatzeko, eta begiratu beharrekoa binakako hiru 2 punturekin 3 pilotari izango direla Mailik irabazizkero puntuetan bat eginda, beraz tanteoan erabakiko da. Baina horretarako Mailik irabazi beharko du eta bigarren partidu honetan hasiera hau Leire Oskozek hasi du partida irabaziz momentuz 2 hutsekoarekin. Maili ikusi dugu erasokor aurreneko tanto horretan tantoa bukatu nahian. Behera joan zaio eta bigarrengoa Leirek eginda. 2 hutsekoa Leiren alde txapara joan zaio sake hori Mailiri. 3 huts. Leire dugu Ligaska momentuz ondoen dagoena 2 punturekin eta presio gehiago izango du Mailik. Sake ona Leirek eta erantzun Mailik, baina hor ezker zierra bikain Leire, laugarrena Leirerentzat, 4 eta huts. Momentuz Leire berea oso ondo eginez, sakea luze eta naiz eta Maili ondo moldatu den errematean bikain. Esan behar da, dagoeneko igandeko final haundi horretarako, Lauterdiko final haundi horretarako sarrerak salgai daudela ados puntu eusen, eta egunean bertan frontoira etortzen direnentzat ere zuzenean izango dira salgai. Eta aurten sarreraren dirua Nafarroako esklerosi anikoitzaren aldeko asoziazioarentzat izango da. Beraz, animatu eta bertaratu final ederra ikustera. Gainera, aurretik binakako partidare izango da, hori ere binakako San Ferminetako txapelketako Ligaskako partida izango da, aurrekoan Eulaten irabazi zutenak eta Marta Gomez eta Amaia Arrasti izan ziren, eta aurkari Segovian galtzaile suertatu ziren Iturriaga eta
Olatz Perezek jokatu zuen Segoian, baina Olatzek ezin izan zuelako, Ruiz de Larramendi izango da igandean Labriten, Binagako partida horretan, final handi horren aurretik. Pilotakada asko, tanto honetan, partiduko pilotakadarik gehiena, zabaldu Maili baina aditzegoen Leire eta atzera bikain Leireak eta Maili harrapatu egin du 6. Leirerentzat, 6 eta huts markagailuan. Eta etenaldia eskatu du Mailik. Ari da saiatzen Maili batetik bestera mugitu arazten, baina Leire gehiago asmatzen ari da momentuz. Defentsan ere bikain moraltu da eta azken tanto honetan defentsatik erasora pasata berak egin du tantoa. 6 eta hutsekoa Leire Euskozen alde. Aurkian aurku emaile Leirek askotan bezala aita du ondoan eta Mailik berriz gaurko honetan ama du. Jone bere aurkuak emanez Mailiri. Baltan da Maili. Oraingoan asmatzen duen Mailik, gero sakea hartu ezkero ere mina handia egin lezake, sakatzale ona da Maili eta erabaki horra izan daiteke sake hori asmatu ezkero. Luze Mailik, Leirek beste luze da bikite tanto honetan bi pilotariak, jaitsi Mailik, jaso Leirek eta bazartu, zabaldu Leirek, gehitxo. Lehenengo tantoa Mailirentzako eta pilota aldaketa 1 eta 6. Ea Mailik asmatzen duen sakez min egiten eta sake bueltan errematean. Sake gurutzatua, atera intzaio Leirek eta bikain erantzun. Mailik bazartu luze eta ederki bazartuta. Bigarren Mailentzako. Sei eta 2. Sakea bikaina, jaso Leirek. Zabaletik Mailik, luze. Luze bibiloare lauterdiko arrastoa bilatuz. Sartzen zaio bizkat, baina ondo modatu da Leirez. Jaitsi Mailik eta txapara hor zabalean utxune ikusi du. Leire atzen zegoen, baina gehitxo juntzaio bera eta txapara. 7. Leirerentzako, 7 eta 2, Leire Euskoz aurretik.
Jaso Magik, pelota zaila zen, gurutzatu Leirek, luze eta hor harrapatu du Magi. 8. Leirerentzat. Zortzi eta 2 markagailuan. Sakera Leire. Jaso bikain erantzun dio Leire, Magik erantzun. Luze Leirek hor Magi badator, baina bikain asmatzen adibide da hor Leire. Zabalera aurrena asko behartu du Magi eta gero hor luze Magi hanka azkarra ditu, baina emanen dio pelotari Leirek eta bere 9. tantoa lortu du Leirek. Beste sake bat hau erdira, erantzun Magik. Dejada Zabalera, hor da Magi, Zabalera luze, erantzun boleaz Leirek. Txokoa utzi nahi duazun, baina arrole Magik, eta orain bai Leirek. Dejada txokora, eta Magi engainatuta bikain errematean, tantoa bukatzen. Asmatzen ari da Leire. Bere 10. tantoa lortu du. 10 eta 2. Asmatzen eta eroso Leire. Bote okerra indio, baina ondo modatu da, bazarte ingo zaio, baina Magiri. Altxa Magik, atzera Leirek. Airea deja, hoi da txokoan, goxo utzi du Magi pausua. Zabalera egina zuen, ezker gantzua egingo zuelakoan, baina ikusi du Leirek eta txokoan. Goxo utzita 11. tantua. Era guztitako erremetek egiten ari da Leire. Beste sakea, gurutzatua, eta hor Magiri zail jarri zaio sake hori, eta 12. Leirerentzako. Asmatzen ari da denean ere Leire, eta Magi berriz defentsan ari da batipat. Erasora pasa ezin da, erasoan izan denetan ere ondo modatu da Leire defentsan, eta gainera erasora pasatakoan tantoa lortzen bikainari da. Sake luzea hau, baztartuta Magik erantzun. Leirek luze. Jaso Magik. Aukerakoa du Leirek. Aztitik eman da dijoa bazartu, eta jaso Magik. Dejada Leirek, eta hor bai beste tanto bat. Duda asko sortzen dizkio Magiri, non jarri, nora abiatu. Era guztitako tantoak egiten bai da, ari baita. Eta asmatzen gaur Leire, egite gutxi eta egiten asko ari da. Eten alde eskatu du Magik. 13 eta 2 da, markagailuan alde handia dago, ez dago esatek handikan partidua berea duenik, baina bai ikusita orain artekoa errez ari da pelotan Leire, eta Magi ezin gehiago ikusten zaio.
Hortxe ditugu kantxan berriz ere bi pilotariak. Eta Leire berriz ere sakerako prest. Sakea Leirek, luze gurutzatuta, ondo Maili erantzun. Hortxe berriz ere moztuta bikain Leirek eta hor gorputzera sartzera zijoan eskubiz jarri da eta gehitxo. Beak ustezu baino gehitxo tira dio eta behera juntzaio pilotakada hori Mailiri 14. 14-2 markagailuan. Esan Leirek 2 puntu dituela eta partida hau 14 tanto eginda jada finalerako sailkatua dagoela. Igandeko final handi horretan izango dugu eta aurkari berriz Mailik irabazi beharra dauka. Baina hala ere lain zaila ditu aurretik. Zabalean deja da eta hor bai Mailik bikain 3. Mailirentzako eta pelota aldaketa. Sake motza eta gurutzatua eta ona sake oso ona 4. lortu du Mailik. Hamalau eta lau. Ea Mailik asmatzen duen berriz ere sakearekin eta tanto hiladatxo bat behar du, beste sake bat. 5. tantoa Mailirentzako. Azpitik eman da ari da ateratzen eta hor zailtasun gehiago Leirirentzat. Azken 2 tantoak sakez lortu ditu Mailik. Beste sake eder bat, erantzun ona Leirek, aukera Maili zabalera luze, Leire hemen da, jaso, aukera Mailik, bi pareta eta hor bai aukerakoa duenean, errematean, oraingoan asmatu du. 6. Mailirentzako 14 eta 6. Aldea handia izan du. 14 eta 2 egon dira eta azken 4 tantoak jarraian egin da. 14 eta 6 markagailuan. Sakea luze hau eskubiz erantzuteko moduan, baina behera jontzaio Leirei, hor saketik min egiten ari zaio Maili, sakeak azpitik indartsu ari da ateratzen eta hor txea izaio pixkat min egiten Leireri. Tenaldi askatu duain Leirek. Jarraian 5 tanto egin ditu Mailik eta ez da oraindik aldea handia duen. Mozteko erabakia hartu du.
zen hortxe, lehen esan duguna alde hunderekin izen da, bainek ere alde hundea da, baina tanto badator Mali eta bakarkako partida hauetan sakea duenak alde handia izaten du eta oraingoan Mali bigarren zati hontan asmatzen ari da eta edotzer gerta daiteke oraindik. Sakearen zaileire Mali gurutzateko sakea, sartu entzaio, ondo erantzun duzkerrez leirek, bazartu entzaio Maliri zabaldu, bildu. Leirek, dejada txokoan Malik, atzera leirek. Luze Malik jarri duguna. Luze leirek ere, botiboleaz Malik. Leire, atzera. Jaitsi Malik bazartu eta txapara joan zaio leireri. Pilotaka hori jaitsi eta indartsu bazartu egin zaio eta leireri. Leira joan da 8. Malik, azken 6 tantoak jarrian egin ditu. Badator, pixkana atzetik aurrera eta orain konfiantza pixkat gehiagorekin. Partiduan sartuta Mali. Sake gurutzatua, ezkerrez erantzun, ondo leirek boleaz joan da Mali, baina ez du eskuan sartu eta behera joan zaio. Aspaldian egin zegoen tantorik leirek eta gustora hartuko zuen gutxe egite hori. 15. 15-8 leirek du sakea. Jaso Mali, ez da iritsiko, luze atera du hor sakea leirek. Baina, baidatik bueltan uste baino gehiago eta zaio eta ez da iritsi pilotaka da hori. Frontisera, 16. leire dentzat, 16-8 markagailuan. Erantzun sake horri Malik, baztartuz gainera, zabaldu zerziarrez bikain, dejada zabalera Malik. Bikaina, erremate hau, Maliren eskutik, 9. Ezkertzer oso ona zen leirerena, baina Mali ondo iritsi da eta errematea bikain egin du. Sake azpitik hau ere, erantzun leirek, aukera Malik, luze azpitik eman da dihoa eta hor hanketara jokatzen ari zaio eta min egiten ari zaio hor Mali leireri sakeak indartsu eta oso azpitik ateatzen nahi da eta hortxe zailtasun batzuk ikusten zaizkio leireri. Hasieran oso errezkonda, baina guain Malik asmatzen ari da hanketara jokatzen eta azpitik eman da pelotari. 10. lortu du. 10 eta 16
Xake gurutatua, azpitik jaso leirek luze Magik, hor da leire karri aukera Magik, ez du asmatu hor erdi-erdia. Leirek luze atzera. Luze eta bazartuta leirek atera zaio eta atzeratu Magik ere. Oso luze belkie pelota tanto honetan. Leirek luze. Beste Magik. Zabaletik leirek bildu eta pareta bueltan erantzun jaitsi Magik bazartuz luze leire berriz ere. Erdi-erdiko pelota leirek atzera. Zabaldu ezkertzierrez Magik luze zabalera bildu leirek. Jokoan utzi du Magik, baina aukera du leirek luze eta hor pasa egin du. Pasa egin du Magik, ez du lauterdia pasa, beraz 17garrena, 17 eta 10 tanto honetan. Inor ez da arriskatzen saiatu ere egin, ea bukaeran ba zabalduteko pilotaka da horretara ondo iritsi da leire eta abiadura handia emanda pasa egin du Magik eta lortu du bere tantoa leirek 17 eta 10 sakea bere esku du. Erantzun Magik sake horri, zabalera leirek, hor da beste dejada Magik, leire hor zegoen eta luze jarrita Magik. Aire saiatu den arren gainetik pasa zaio pilota hori eta 18garrena leirerentzako. Sakea luze eta baztartua leirek, erantzun ona Magik, zabalera nahita hor da Magik, zabalera luze, oso luze dator eta biltzen saiatu den arren leire eman da zikoan eta tantoa Magirentzako 11garrena, 11 eta 18 leire aurretik. Eta orain lehen ez bezala ez dugu ikusten leire lehen bezalako konfiantza edo erosotasun horrekin eta Magik berriz ba alderantziz lehen asmatu ezin da, duda askorekin ez zuen zulo hori ikusten eta orain ba ikusten du min egiten duela alduela, baina alde handia lortu du hasieran leirek eta orain naiz da murriztu duen lau tanturen faltan da leire partidua bere ganatzeko lan zaila ditu Magik, baina azken partidua da eta burrokan hor jarraituko du bukaera arte. Sakea Magik, lehen esan sakez behin handia egin duela eta erreilan tanto ugari lortu ditu, sakea hartu duenean eta ea oraingoan ere lortzen duen. Sakea indartsua, azpitik erantzun eta bazartu leirek. Barro atzeratu ezkerrez leirek. Zabaldun Magik dejada zabalera bikaina.
Hor bai oain botatzen eta asmatzen ari da Maili. Uste da, bere buruaz konfiantza hori preskuratu duela. Eta orain tantoak eginaz beste sake bat. Asko atera da hor botea. Eta Zipristini bat harrapatu duen edo, asko tira du lurrean pelota horrek. Eta Leireri ezinezko egin zaio, 13. Mailirentzako. Korrikaldi txikian, Maili azpi-azpitik motxa baino pasa du 3. arrastoa eta tanto zuzenean beste sake bat 14. Mailirentzat. Eta hor sake horiek erantzuten deseroso ikusten dugu Leire. Beste sake baten bila, Maili. Sake hau ere azpitik, erantzun ona Leirek, bazartu egingo zaio gaina Maili eta tanto asko bazartu da azken munir arte itxoin du eta azkenean zinezko egin zaio, pozoitu egin zaio pilota hori Mailiri. Eta Leirek lortu duen 19. izan da hori. 19 eta 14. Leire Oskozek du sakea bere esku. Sake gurutzatua, erantzun Maili, ongi gainera. Atzera Leirek zabalduz, bildu eta bazartu hor mozuta, jaso eta zabaldu Leirek, bipareta Maili, eta hor bai bikaina, bipareta ederra Mailik, 15. Mailirentzat. Hor txokora bilduta zegoen Leire eta Mailik ondo ikusi eta ikusi bakarrik ez egin ere bai, eman egin dio pelota hori eta bikain egin du biparetakoa. Sake luzea, gurutzatua jaso Leirek, bai. Hor da Maili aukera, moztu azpitik, eman dator, jaso Leirek. Bazartu entzaio Mailiri, atzeratu ezkerrez bikain, jaso Leirek. Beste aukera bat Mailik, atzera ezker pareta ikutu du. Luze Mailik, airea, eta hor ezker gantxo sartu da. Leire luzezikoan pelota horretara, eta oztozta baik ere txapara joan zaio. Beste tanto bat Mailik eta gauzak istutzen ari dira. 16. lortu du Mailik, 19 eta 16 markagailuan momentuz Leire aurretik, baina amutxoak agertzen hasi zaizkio Leireri, ez du lehen bezala bukatzeko zulori ikusten, eta Maili berriz min egiten ari zaio, abiadura handia ematen ari zaio pilotari eta min egiten hanketara jokatuz Leireri. Sakea luz eta eman da dator azpitik jaso Leirek. Aukera Mailik zabalera bote goleaz eta ondo beste tanto bat 17. Mailirentzako. Sakez oso ondo aurrena asmatzen eta gero errematean bikain.
Sakea azpitik. Luze eta erantzun Leirek. Moztu eta bazartu. Ondo Leire. Magik atzera zabalduaz. Ondo bildu Leirek. Luze Magik. Pilotariak luze dabilkite, tanto honetan pilota bazartu entzaio Leireri. Eta iritsi da, ozta zabalera emanda hor, bai Magik 18garrena Magirentzat, 18 eta 19. Eta esan behar da Magik atzetik aurrerako bidea zaila zuela, 14 eta 2 egonda markagailuan, eta tanto batera arrimatu zaiero orain. Sakea azpitik eman da, baina bikain erantzun dio Leirek, arro Magik atzera. Luze Leirek, baina ez da pasa lauta erdian. Luze dabilkite bi pilotariak. Luze, baina ez luzegi, arro erantzun zabaletik orain Leirek. Bildu bikain, atzeratu, bazartu egingo da, eta hor bai asmatu du. Luze gurutzatuta. 20garrena Leirerentzat. Espaldian egin bezegoen tantorik eta tentsioa sumatzen zitzaion gainera, zinean zebilen, ez zuen hasieran zuen errestasunik ikusten, eta bitanturen aldea oraintxe lortu du biren faltan. Sakea Leireren esku. Sake gurutzatua, ezkerrez. Ondo Magik. Luze azpitik. Leirek eta erantzun Magik, arro. Bere buruari denbora emanaz. Bazartu entzaio, ondo modatu da Magik. Leire orain luze abiltzia azpaldian pilota errematean hasieran eduki duen konfiantza hori gabe. Dabil. Luze eman da dijoa hau. Bikain. Ondo modatu da Magi. Aukera Leirerentzat. Zabalera dejada hor da Magi. Aukerakoa Leirek. Gurutzatuta Magi hor da. Berriz ere ez da iritsiko. 21garrena Leirerentzat. Tanto gorra izan da hau, Eman, bi pilotariak, Leire bat tipat erasoan. Baina, tantu baten faltan dugu Leire, tantu baten faltan eta final handi horretan ja sailkatua dugu. Eta hane, bi punturekin dago, Magik bakarra du, beraz azken tantu hau lortzen badu, hane izango da beste finalista. Sakea luze, baztartuko zaio Magiri, erantzun, ona aukerakoa Leirek, baztartu, sartu egin zaio, erantzun du, eta gara Mailek aukerakoa, zabaldu emanda dator, bikain bildu du Leirek, atzera Leirek, hemen da Magi, luze.
bazartu eta jaso Mailik. Aukera Leire, dejada txokoan, jaso Mailik luze, airez. Erantzun Leirek, zabaldu Mailik, luze gainetik, ez da horre ezkerrez, airez. Joan da Mailik oso eman da baizik joan beste aukerari gabe, baina ez daba txapa gainera iritsi, 22. Leirerentzat, 22-18, azkenean hasieran zuen alde handi hori erreztasun horiek ez ditu izan, eta partido ederra ikusi gu borraka egin du azkenean Mailik, eta toso dorta polilla lortuz, eta partidu hontan, bi zati ikusi ditugu hasiera batean errezasun handiarekin tantoa hiladak eginez Leire, duda askorekin Mailik, eta bigarren partean berriz Mailik atzetik aurrerako bidea eginez partiduan oso sartuta, eta errematean ere tanto ederrak lortuz, dudak sortuz Leireri. Tanto bakarrera arrimatu zaio 19 arte, baina azkenean tanto lortu du 20. Leirek eta azkenengo bi tantoak eginaz. 22-18 baditugu finalistak iganderako. San Fermin torneoko finalistak lauterdian, Leire oskoz, 3 puntu lortuta eta 2 punturekin Ane Mendiburu, aurreko urteko finalista berdinak izango ditugu. Pasaren urtean final ederra ikusi genuen eta berriz ere gozatzeko prest izango gara igande eguardiz final horretan. Ea, ze kontatzen diguten finalistak, ze sensazioarekin izan ditugun partidan eta nola bukatu duten galdetuko diogu. Nik uste bi pilotariak ere gustora izango direla, Mailik final horretako ilusioa izango zuen. Ez du lortu azkenean finaleko txartel hori, baina partida ederra jokatu du eta ea zer dioten gaurko protagonistek. Bueno, Leire, zorionak, lehendabizi gaurko partidagatik eta final hortan izango zehalako finalistetako bat. Esker mila unitz, banakien oso partido gogorra nuela Mailik kontra, eta tanto guztiak borrokatu behar nituela, eta hola izan da esan. Bueno, esan behar da hasieran oso errezibiliziala ez, oso idea garbikin, errematean bikain, mina hundienez Mailiri eta Mailik partidutik kanpo atata eukidezu, baina bigarren partean beha sartu da eta atzetik aurra etorriaz hor duda geixo sortu izkizu. Irenbiz saiatu naiz borrokatzen tanto guztiak errandazu da bezala, baina gero Mailik hartu dueran sake indi tegi esan mina hundie sakekin, baina saiatu naiz sakeara maten eta segitzen bolada hoi. Alde horrek balio izan dizu bukerako, da gaurko partida hori aurra eta igandeko finalistak zu eta Ane izango zaituzteu, aurreko urtean bezala, beste final gogor bat. Bai, hoi da, badakit igandean izango duela beste partido gogor bat, eta saiatu beharko naiz aitzen oso ongi txapela hori irabazteko. Ea sorte hon Leire, igandeako eta partida behar bat eskaini zegoen. Esker mire. Mailik, hortxe bilitzen bukeeran, azkenen ezin izin da, baina alare zorionak gaurko partidogatik. Hasieran alde handia eta dizu Leirek
asmatuz eta zu pixkat hor idea garbi gabe ez zizulako uzten eta pixka partidutik ateata, baina ez dezu etxit eta hor sartutze berritze. Bai, nik uste dut batez baziren asko guztu batera sartzen, no? Egia esan, ez nintzen ondo jartzen, egia esan eskuti betxizpakin egaten izatzen pelota, eta hor pixkat asko guztu gat. Gero azkenean segi behar zen, eta horre partio horretik aurrera egia esan hobeto sentitu nahi, sakeaken betxizpakin aurkitzen nintzen, gero zuluak bilatzen, eta hor gehiago asmatu dut, belozea gehiago emakat pelotai, eta hortxe honaiz tanto batea, baina zorionak eman leire eta indako lanakin gelitu eta segi aurrea. Oida, hasieran baita esan behar da ez, azkenen presio puntu bat zegoen, puntu horren beharra zegoen finale hortan sartzeko eta ez dela lan zailagoak izatei ez. Baina, geho presioi gainetik enduta osakiatetako hor bikaina erantzun duzu. Bai, hor, esan duzuna, hasieran asko guztu batera, leire behazean oso ondo sartu da partidua. Dana irtetze zitzaion, eta ni egia esan, konfiantza erik gabe, bigarren zatean ni guztok gehiago osmatu hotela, tantoak bukatzen konfiantzakin ibili naizela, eta horre indako txapelketakin gelditu, eta eman finalistei zorionak, eta berre igandan zelako partida irtetzen den. Zorionak esan dakoa gaurko partidatik, eta final ehar bat ikusteko aukera dakoen, horren gozamenan zaioan gogea. Eskerrik asko, Jana. Gaurkoan bi partida izan diteu, bat retransmititzeko aukera auki dugu, baina aurreneko partidan esan Ane Mendiburuk irabazi duela 22 eta 14 emaitzarekin Alize Sagardubirren aurka. Alize Sagarduik gaur benetan bikain ikusi dugu bai defentsan ere bai eta errematean ere tanto Ileda Politiak egin ditu, baina Anek gehiago izan da, erasoan gehiago asmatuz eta defentsan ere bikain, eta azkenen puntu horri esker, Ane Mendiburu finalean izango dugu igandeko final handi horretan, eta bigarren partidan berriz Leire Oskozek, mailiri 22 eta 18ko emaitzarekin irabazle izan dugu, eta beraz aurreko urteko protagonista berak izango ditugu igandean lauterdiko final handi horretan, Leire Oskoz, Ane Mendibururen aurka lauterdian, baina aurretik beste binakako partido bat izango dugu, haure binakako San Ferminetako txapelketako partida izango da, garrantzitsua, hemengo irabazleak aurrera pauso egingo du eta galtzaileak etxera joango dira, beraz, aurreneko partida horretan Iera Iturriaga eta Olatz Ruiz de Larramendi izango ditugu, Marta Gomez eta Amaia Arrastiaren aurka. Esan bezala, igandean zita garrantzitsua izango dugu, 12etan hemen Labritetik zuzenean, binakako partida horrekin, final handi horrekin lauterdian, eta esan sarrerak jada ados.eusen salga dituzuela, eta bestela hemen Lehiatilan ere bertan izango dira, animatu. Eta etorri jendea animatzeko esaten diogu, final eta egun politia pasako duzuelako, eta horren zain gelditzen gara. Gainera sarrerak esan esklerosi anizkoitzaren elkartea bideratuta daudela, beraz garrantzitsua hori ere, eta hori izan da eskerrik asko berriz ere hor izateagatik, eta 12etan igandean hementxe Labritetik zuzenean final handi horrekin. Atxaldeon!